Arratsaldeko ordu bata eta bost diren honetan, Zubizarretak eta Lazkozek eta Egigurenek eta Bernaolak Antiguako pilota txapelketako laugarren egunean jokatu zuten promesen partidaren analisia egingo dugu gaurko honetan. Garaipena Egiguren eta Bernaolarentzat izan zen 22 eta 15 emaitzarekin, eta honen bestez Zubizarreta eta Xoel Lazkoz txapelketatik kanpo gelditu dira, izan ere lehengoan Etxeberria eta Lozaren aurka galtzea egokitu zitzaien baita ere, eta partida erabakigarria Egigurenek eta Bernaolak eta Etxeberriak eta Lozak jokatuko dute, biak ala biak finalerdietara sailkatuta daude, baina lehen eta bigarren postuak erabakitzeko norgehiagoka hori jokatu beharra daukate, eta hori sinplea da, irabazten duena lehen postuan geratuko da eta galtzailea berriz bigarren postuarekin konformatu beharko da. Partidari dagokionez, partida oso gustagarria izan da nik uste ikuslearentzat. Alde batetik bizitasuna erakutsi dute, bi aurrelari oso bizi ziren, alde batetik Iker Egigurenek ezker oso bizia dauka, baina Zubizarreta ere ezker eskuin bikain mugitzen duen pilotaria da, eta aurreko kuadroetan bizitasuna nahiko bermatua zegoen, eta halaxe izan da. Hor hasieratikan biak ala biak saiatu dira elkarri ezpata kolkopean sartzen, eta hor hasiera horretan behintzat ez du ez batak eta ez besteak lortu. Egia da atzeko kuadroetan Bernaolari behar bada pixka bat kostatu zaiola lehen da biziko tantoetan norgehiagokan sartzea, baina segituan sartu da Mañariarra norgehiagokan, eta hori zalantzari gabe gakoetako bat izan da, ez? Atzeko kuadroetan ere lehia polita ikus genezan, Xoel Lazkoz lehengoa baino askoz ere hobeto ikusi genuen atzoko egunez, eta hori ere aipatzekoa da. Naiz eta kalean geratu, behintzat itxura ona eman da, ez? Joan direla etxera Zubizarreta eta Xoel Lazkoz. Gero ordea partida pixka bat 14 eta 10 Egiguren eta Bernaola joan direnean hautsi da, ezta? Hor ja Egigurenek apenas utzi dizkio aukerak Zubizarretari, bazekien norgehiagoka atzean zegoela, bazekiten Xoel Lazkoz kargatu beharra zeukatela, eta halaxe egin dute. Ja iritsi da puntu bat non Xoel Lazkozek ia pilota guztiak laugarren kuadroaren atzetikan eman behar izan dituen, errebote inguruan ibili da, Egiguren ere luzeago sakatzen, oso ongi sakatu du txokotik, oso ongi sakatu du Egigurenek, asko behartu du Xoel Lazkoz, askotan ere gainera zabalaldera sakatu duenean Zubizarreta bolea sartu behar izan da, eta behar bada ez dio oso ongi kendu, eta hor beste abagune bat etorritzen zitzaion Iker Egigureni, eta horren ondorioz garaipena Egiguren eta Bernaolarentzat izan da azkenerako. Gero hor pixkanaka hurbildu dira, berriz ere hurbildu dira, baina horixe azkenerako garaipena Egiguren eta Bernaolarentzat, eta esan dugun bezala gakoa Iker Egigurenengan egon da gehien bat, Bernaola oso zuzen batekin, hori bai, gainera Bernaola pilota ongi mugitzen ez ezik ikusi dugu aurrelarien jokaldiak eta egiteko prestutasun handiarekin, hor aurrera joaten zenetan, eta dejada batzuk eta egin ditu, partida oso ona egin du Bernaolak ere, eta baina partidako izarra Iker Egiguren izan da, zalantzari gabe. Hor lehenengo bigarren kuadroan hartzen zuenean ezkerrez ikeragarri astintzen zuen, pilotakadaren bat ere atera du pilotalekutik kanpo, eta Iker Egigurenek bigarren zatian hautsi egin du norgehiagoka erabat Zubizarreta jokoz kanpo utziz eta Xoel Lazkoz behartuz. Egigurenek eta Bernaolako 22, Zubizarretak eta Xoel Lazkozek 15, hauxe izan da norgehiagoka honen inguruan esan behar genuen guztia. Aurrengoan gehiago izango duzue Kirolunea kanal honetan, bitartean ongi izan, agur.